Arratsaldeon lezamatik jaun Andreok, gaurkoan Kalahorra eta Bilbao Athleticen arteko partida izango dugu ikusgai. Ikusten duzuenez, jokalariak jada berdegunean dira, bigarren taldeko bigarren partida da, lehen partidan Bilbao Athleticek garaipena lortu zuen Aroren etxean 1-4. Zelaiak itxura paregabea dauka, Armaiak ere beteta, eguraldia triste dago, baina partida ona ikusteko osagai guztiak dauzkagu. Hortxe ditugu epaiak, jokalariak, eta 2 minutu baino ez dira geratzen partida hasteko. Honako hauek izango dira 11koak. Miguel Solak Kalahorraren aldetik, Zabal jarriko du batean, lauko lerroan Morgado, Cristian Fernández, Rojas eta Márquez, aurrean hiruko lerro bat jarriko du Adrien Goñi, Sergio Parla eta Alberto Gonzálezek osatutakoa, eta 3 aurrelari, Jorge Fernández, Txako eta Jose Ramon. Athleticen aldetik, honako hau izango da Joseba Etxeberriak jarriko duen 11koa. Atean Jokin Eskieta fitxaketa, lauko lerroan Rojo, Bibian, Sillero eta Areso, aurretik Unai Vencedor, lauko lerro bat aurretik Eskerreal Morcillo, erdian Sanzet eta San Bartolome, eskuinegalean Zárraga eta aurrelari lanetan Taskon. Gaurkoan debuta egingo du Joseba Etxeberriak Lezaman, ea zelako sortea dokan Elgoibarkoak. Epaile lanetan Imanol Irurtzun jauna izango dugu. Dagoeneko partida hasteko zorian da, hortxe duzue epaile jauna baloiarekin, jokalariak elkarri babesa emanez, hortxe dituzue gure jokalariak, ea nola doan partida gaurkoan. Aurretik, minutu bateko isilunea izango dugu Luis Enrique selekzionatzailearen alabaren omenez. Partida hasteko zorian da, eta Kalahorrak jarriko du baloia martxan lehen zati honetan. Kalahorrak bigarren denboraldia du jarraian, bigarren B mailan, iaz 10. izatea lortu zuten, eta urtengo helburua ere mailari eustea izango da. Ea arazorik ez daukaten eta mailari eusten dioten. Jorge Fernández jarri du baloia jokoan, partida martxan da. Kalahorrak atzean jokatzeko asmoa dauka, Bilbao Athleticek ez du momentuz presio alturik egil nahi, hortxe San Bartolome presioan, Taskon ere lanetan, Zabalek luze joko du. Buruz Sillero kapitainak ondo urrundu du, buruz ere San Bartolome baloia ukitu du, hala ere abantaila guztia Kalahorrako jokalariek dute, lehen minutuak intentsitate handikoak, bigarren B mailan izan ohi denez, gero partiak lasaitu egiten dira, ea gaurkoan nolakoa den. Unai Vencedor baloiarekin, eskuine galera zabaldu du Jesusarek, zorekin jokatu du, hau barrura doa, San Bartolome, ez dauka presarik, eskerrera zabaldu baloia Jon Rojorekin, Rojoren erdiraketa, San Bartolomeren errematea, gora ongi sartu dira partidan Athleticeko jokalariak, lehen minutua jokoan eta Athleticek jadanik aukera bat izan du. Jon Rojok eskerregaletik baloia erdiratu du, San Bartolomek eskerrez, hortxe iruditan duzue, San Bartolomeren errematea, gora. Kalahorrak ez du atzean jokatu nahi, Zabalek luze joko du,
hau izaten da talde hauen estiloa normalean, Sillerok buruz ongi, berez ere buruz, Sillero, alboko sakea izango da Atletiken alde. Jesus Areso izango da alboko sake hori aterako duen jokalaria, Naparra, laguntzak nahi ditu hortxe duzue Jesus Areso iruditan, luze jokatu du, epaiak hor falta ikusi du, Bilbao Atletikentzat izango da baloia berriz ere. Normala izan ohi denez, Bilbao Atletikek aldaketa handiak izan ditu uda honetan, arrobia lantzen duen taldea da, jokalariak hasi behar ditu eta urterik urtera jokalari asko aldatu egiten dira normalean, bigarren B mailan asko gertatzen den gauza da hori, Kalahorrak ere 11 fitxaketa berri eta 15 jokalarik utzi dute taldea. Eskerregalean duzue Morcillo, erdiraketa eta Morgadok pasatzen utzi du baloi hori, oso arriskutsua Morcilloren erdiraketa, orain eskuinegalean Jesus Areso, atzera jokatu du Unai Benzerrorekin, Benzedorrek ea zer egiten duen, eskuinegalean dago jokalari bizkaitarra, atzera jokatuko du San Bartolomerekin, eta honek Oian Sanzetekin jokatu du. Eskerregalean jada baloia, Morcillok Sanzetekin bat bikoa egin nahi zuten, ezaie ongi urten, baloia luze Kalahorrak, hala ere oso azkar berreskuratu du baloia Bilbao Atletikek, momentuz presio altua egiten ari dira zurigorriak, baloia oso azkar berreskuratzen ari dira, 10 jokalariak Kalahorraren zelaian daude, orain eskuinegalean San Bartolome, jaurtik eta gora! Victor San Bartolomek izan duen bigarren aukera izan da honakoa, 3. minutua, baina ez da izan, jokalari bizkaitarrak bi aukera argi izan ditu, Atletik oso ongi kokatua berdegunean, Kalahorra arazoekin ari da baloia ateratzeko momentuan. Berriz ere Bilbao Atletikek baloia berreskuratu du Kalahorraren zelaian, Sanzet baloiarekin, eskerrera zabaldu du Morcillorekin, eskerregaleko jokalariak 2 gol egin zituen Aroren aurkako partidan, ea gaurkoan sortea duen, beste erdiraketa bat, Morcillok, Zabal, Atezainak, segurtasun handiz hartu du baloi hori. Zabal eginda Kalahorrako jokalariak, hala ere Atezainak ez du atzetik jokatu nahi, azkenean baietz ematen du. Orain norabia aldatu nahi zuen defentsak, Morcillok berreskuratu du baloi hori zelai erdian, arriskutsua izan zitekeen Oian Sanzeti eginiko pase hori, hala ere Kristianek ebaki du baloia eta alboko sakea izango da Bilbao Atletiken alde. Jon Rojo izango da oraingoan alboko sakea martxan jarriko duena. Sanzet baloiarekin, denboraldi aurre bikaina egin zuen Gazte Naparrak lehen taldearekin, bigarren taldea eta lehen taldearen artean arituko da aurten, minutuak izan zituen Barsaren aurka, eta gaurkoan B taldearekin aritzea tokatuko zaio. San Bartolomeri eginiko falta oraingoan oso aktibo hasi da Gazte bizkaitarra, falta arriskutsua izan daiteke, ematen du Unai Benzedor izango dela jaurtitzailea, epaiak ez du arazorik nahi, jokalariek hortxe duzue falta, San Bartolomeri eginiko falta oso argia izan da, Sergio Parlak oratu egin du Gazteak, ez zuzen Victor San Bartolome, epaiak ez du txartelik atera nahi izan, 5. minutua baino ez da, eta momentuz ez du txartelik nahi epaia jaunak. Morcillo eta Unai Benzedor baloiaren alboan, Atletikeko lau jokaiari errematerako zain, ea nor jartzen duen baloia jokoan. Keinu egin du Benzedorrek, azkenean Morcillo izango da, zuzenean baloia gora. Bilbao Atletikek gogotsu ekin dio partidari, dagoeneko 3 jaurtik eta lehen 5 minutuetan oso ongi kokatuak daude Joseba Etxeberriaren jokalariak, eta momentuz Kalahorra partidan sartu ezinik. Hortxe duzue iruditan Zabal Atezaina ez du atxean jokatu nahi, bere jokalariak itxi ditu, zelai erdira bidali ditu, eta luze jokatuko du Atezainak. Baloia oso luze, Sillero eta Txako nor baino nor, aurrelariak baloia luzatu egin du, hala ere Daniel Bibian bikain heldu da, baloia luze Bibianek, baloia hala ere Kalahorrak lortu du berriz ere,
Partidako kontrola hartzen duten lehen minutuak dira hausek. Alberto Gonzálezek luze eskerri galera Morgadorentzat. Honek ongi jaitsi du baloia Jorge Fernandezek du orain. Briseren Morgadok eskerri galetik erdiratu. Ongi Unai Vencedor. Morcillo lanean orain. Bikain egin dio Iskil Marquezek. Oraindik ere baloia Calahorraren ainetan. Sergio Parla zelai erdian. Luze nahi zuen Adrien Goñik orain badauka Bilbao Athleticeko arrobian hasitako jokalariak. Ez daukate presarik momentuz, bakarrik da Adrien Goñi. Bat bikoa egin dute Jose Ramonekin. Alboko sake izango da Calahorraren alde. Bilbao Athleticen presioa ekidin dute oraingoan Calahorrako jokalariek. Lasaiaitasun osoz aritu izan dira zurigorrien zelaian, hala ere berriz ere baloia zurigorrientzat. Sanzetek jokaren norabidea eskuine galera zabaldu du Jesus Areso. Calahorrako zelaia zeharkatu nahi du Naparrak, hala ere ez du argi ikusi, Sillerorekin jokatu du. Eta honek Daniel Bibian gasteiztarrarekin. Bibianek ere aurre denboraldia lehen taldearekin egin du, golegile ere izan zen Garitanoren taldearekin. Aroren aurkako partian ere gola egin zuen defentsa zentralak. Hala ere zaizkio golak eskatuko Daniel Bibiani. Etorkizun oparoa izango duela adierazi zuen Gaizka Garitanok aurreko prentxaurrekoan. Ea zelako partida egiten duen gaur gasteiztarrak. Marquez eta Morcillo nor baino nor leian, eskerre galean falta Bilbao Athleticen alde. Sanzet jada baloiarekin atzean jokatu du Sillero kapitainarekin. Eta honek Aresorekin eskuine galean. Bilbao Athleticek ez dauka inolako presarik momentuz. Calahorrak bere zelaian itzaroten ari da. Joko molde klasikoa honako taldeotan. Arrobiko jokalariek normalean baloi atzetik jokatua atera nahi izaten dute. Talde veteranoek ordea atzean jokatu zelai erdian sendo egon eta kontrarasoan irtetea izaten dute gustoko. Eta ematen du gaurkoan ere berdina izango dela partidaren gidoia. Baloia mantxo jokin ezkietaren oinetara. Honek Daniel Bibianekin jokatu du. Jokin ezkieta da Athleticek aurten egin duen fitxaketa bakarra. Bartzelonako arrobitik etorri da tezaina. Garitanoren agindutara egin du denboraldi aurrea. Hala ere bigarren B mailan arituko dela ematen du momentuz. Bibianek Taskonekin jokatu nahi zuen. Honek falta jaso du Albertoren gandik eta baloia Bilbao Athleticentzat izango da berriz ere. Lehia estua izaten ari dira aurrelariak eta Calahorrako defentsak. Taskonek ondo babestu du baloi hori eta Alberto Gonzálezek falta egin dio aurrelari gazteari. Bibian berriz ere baloiarekin Sanzetekin jokatu du. Sanzetek izkin egin die bi jokalariei. Aurrera egin nahi du Naparrak, eskuine galean dauka Zarraga. Hortxe area barruan sartu da erdiraketa. Zabalen ate aurretik pasada Zarragaren erdiraketa hori. Morcillo ez da iritsi, hala ere eskertu egin dio alegina bere taldekideari. Alboko sakia izango da Calahorraren alde. Lehen 10 minutuak igaro dira jadanik. Bilbao Athletic Calahorraren zelaian bizitzen ari da momentu oro. Calahorrak arazoak ditu baloia jokatzeko orduan. Arriskua izaten ari dira Joseba Etxeberriaren jokalariak. Berriz ere beste falta bat Aserre Daniel Bibian txakorekin. Aserre oso gasteiztarra. Sillero atzean baloiarekin bakarrik kapitaina. Unai Vencedorrekin jokatu du. Hortxe argi ikusten da Calahorrak nola itzeroten duen bere zelaian. Baloia luzegi Vencedorrek. Morcillok ezin izan du baloi kontrolatu eta hortxe iruditan Zarragaren erdiraketa. Ez da Morcillo iritsi, hala ere erdiraketa oso ona izan da. Marquezek jarriko du baloia jokoan alboko sakean. Ongi erdian Calahorrako jokalariak, hala ere Jon Rojok bere burua lurrera bota du eta baloia berreskuratu du. Baloia berriz ere Calahorraren alde. Jose Ramonek du baloia eskuine galean, ez du argi ikusi, atzean jokatu du Marquezekin. Marquezek bere atezainarekin jokatu du, honek eskerrez baloia urrundu. Txako eta Daniel Bibian nor baino nor
Leian, hala ere, Marrazainak banderatxoa altzatu egin du, jokoz kanpoko posizioan zegoen Txako, aurrelari oso potentea eta baloia berriz ere Bilbao Athleticen alde. Victor San Bartolome eskuine galean, eskuinerago dauka Zarraga, baloia berari pasadio, erdiraketa amasi zenbakiak, Sergio Parlak urrundu du baloi hori, momentuz min egiten ari da Bilbao Athletic, Kalahorrak ezin ditu gazteak gelditu, eta bere arean bizitzen ari da momentuz, Taskon nor baino nor Leian, orain ezin izan du baloia babestu, hala ere, berriz ere, baloia Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Jokin Ezkieta lasai baloiarekin, Bibian bakarrik Gasteiztarra, zelai erdian Oian Sanzet, eskerrean dauka Morcillo, atzera honek Jon Rojorekin, eta honek eskuinera Jon Sillerorekin jokatu du. Jesus Aresok iskin egin dio Kalahorrako jokalariari, norabidea aldatu egin du Jon Rojorekin, Egaleko jokalarien arteko tikitaka, Sanzetekin jokatu du Rojok, berriz ere Oian Sanzet, erdira egin du Gazten Aparrak, Parla du aurrean, hala ere ongi zabaldu du baloia eskuine galera, Jesus Aresok keinu egin dio Adrien Goñiri, ez da amuan erori Adrien Goñi, alboko sakea, Bilbao Athleticen alde presa dokate Joseba Txerberriaren jokalariaek, eskerre galean da baloi hori. Baloia luze Jon Rojok Morcillorentzat, bizkarra hartu dio Marquesi, erdiraketa, Zabal atezainak gelditu du. Baloia harin jarri du jokoan, atezainak Morgadorekin jokatu du, bikain defentsa lanetan Bilbao Athletic, Sillero eta Txako nor baino nor Leian, oraingoan falta, Kalahorraren aldekoa izango da. Epaiak ez du arazorik nahi partidan, Unai Benzodorrekin izketan ari da, Gazteak ez du ezer ulertzen, eta jada baloia jokoan da. Alberto baloiarekin, Taskon presioan, honek Cristian Fernandezekin jokatu du, berriz ere Alberto, Rojas da esker hegalean dagoen defentsa, luze jokatu Rojasek, Bibian eta Txakon nor baino nor, Txakonek buruz utzi dio baloia bere taldekidari Jose Ramon eskuinez, erdiraketa oso arriskutsua, kontrola luze Jesus Aresok, ahal izan duen bezala baloia urrundu du, baloiarekin berriz ere Kalahorrako jokalariak, Marquesek baloia loratu egin du, Jose Ramon Leian, oso ziur, Jokin Ezkieta, Kalahorrak arriskoa eraman du orain Jokin Ezkietaren atera, hala ere defentsalanetan ongi moldatu dira Bilbao Athleticeko jokalariak, kontrarazoan oso arriskutsu egon dira Miguel Solaren jokalariak, kontu zibili beharko dira Joseba Etxeberriarenak. Bibial baloiarekin, Sillerorekin jokatu du, Sillerok aurrera Unai Benzedorrekin, eskuinan dauka Jesus Areso, berarekin jokatu du, prisa gabe, Elgoibarko entrenatzailearen jokalariak. Sanzet ez da heldu baloi horretara, Sergio Parla aurreratu zaio, hala ere, baloia Athleticen aldekoa izango da oraindik ere. Jesus Areso eskuine galean, Zarragak luze nahi zuen baloi hori, hala ere, Jesus Aresok ez du argi ikusi, atzean jokatu du Sillerorekin, presagabeari dira Joseba Etxeberriarenak, orain bai, luze Zarragarentzat baloi hori, Taskonen laguntza doka, atzean jokatu du, ez zegoen bere taldekiderik, Morgadok baloia luze jokatu nahi zuen, Zarragaren gorputzean jo du baloi horiek, Morgado ari hartzean, Morcillo zen parkatu, San Bartolomek baloia jaitsi du orain, Morcillorekin jokatu du, honek eskerrean dauka Jon Rojo, Oian Sanzetekin jokatzea erabaki du, bakarrik Morcillo orain, zelai erdian, jaurtik eta ezkerrez Morcillok, Kalahorrako jokalari baten oinean jo du, eta baloia Mantxo, Zabal atezainaren eskuetara. Morcillok egin duen beste jaurtiketa bat gogotsuari dira Lehoikumeak, eta momentuz Kalahorra sufritzen ari da. Rojas atzeran jokatu du Zabal atezainarekin, berriz ere Rojas, zelai erdia Sergio Parla, Zabalek ez du arazorik nahi, baloia luze, hala ere, alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde.
Bilbao Athletic iaz 6. izan zen, aurrekoan Joseba Etxeberriak aipatu zuen, Arrobiko taldeek beste gauza batzuk topatu behar dituztela, hala ere, ahalik eta goren bukatu nahi dutela, baina euren helburua jokalariak hastea dela. Ea, zelako urtea daukaten Etxeberriaren jokalariek, zenbat eta denboraldi hobea egin, jokalari hobeak Atletiken aldea orain. Akats larria egin dute Kalahorrakoek, Taskonek jaurtik eta bera joan da, Zabalek urrundu egin du Morziori aldaratzea, beste jaurtik eta Morziok eta Zabalek kornerrera desbidatu du baloi hori. Akatsa ikaragarria izan da, Taskonek ari hartza oso azkar hartu du, bera jaurti egin du, Zabalen erantzuna ona izan da, aldaratzea hala ere, hortxe duzu errepikapena. Aldaratzea hala ere, Morziori heldu zaio, eskerrez gogor jaurti du eskerregaleko jokalariak, eta Zabalen erantzuna bikaina izan da. Morzio jarriko du kornerra jokoan, Bilbao Athleticeko 6 jokaiari ari hartzean, Jesus Aresok buruz, Bibianen kontrola ez da ona izan, atzeran jokatu du Zarragarekin, Morzio eskerregalean, jokalari asko eta asko oraindik ere, aria barruan sartun da, akatsa egin du orain. Morziok baloia atzera, lasaitasun osoz, Unai Vencedor, eskuine galera zabaldu du baloi hori, Jesus Aresorentzat, iskin egin nahi izan dio Morgadori, baloia Kalahorraren aldekoa izango dela adierazi du Marrazainak, kesu ziren Bilbao Athleticeko jokalariak, alaren Marrazainak argi ikusi du. Hortxe Morgado, Realean eta Alavesen ibilitako jokalaria, ia Samorribietaren taldean, eta aurten Kalahorran Alberto baloiarekin, eskuinean Marquezen desmarkea zeukan, Jose Ramonekin jokatzea erabaki du, berriz ere atzera Albertorekin, zelai erdian Cristian, atzera Albertorekin berriz ere, ongi kokatuak Athleticeko jokalariak, Adrien Goñi, Parlarekin jokatu duene Jose Ramonekin, atzera berriz ere, Taskonen presioa du orain Albertok, eta baloia Zabal atezainaren oinetara. Orain Athleticek bere zelaian itzelatea pentsatu du, Bibianek aurre hartu dio orain Txakori, Txako kesu zen bere taldekidekin, eta txarteloria atera du epaile jaunak, Cristian Fernandezek ikusi du partidako lehen txartela. 20. minutua, eta Cristian Fernandezek jadanik txartel horia dauka jaun Andreok. Zelai erdian aritzen da Cristian Fernandez, orain kontuz aritu beharko da Kalahorrako kapitaina. Vencedorrek jarriko du baloia jokoan, Sanzet du eskerrean, ea norekin jokatzen duen Bizkaitarrak, Sanzetekin jokatu du, honek eskerrerago Jon Rojorekin, atzera Rojok Daniel Bibianekin, Bibianek bikain hartu dio aurreko jokaldian Txakori, txarteloria atera dio Fernandezi, eta orain erasoan Bilbao Athletic eskerregaletik, Morzio iskin egin nahi dio Marquezi, ezin izan du eskuine galeko jokalaria atzean utzi, eta alboko sakea izango da Kalahorraren alde. 20. minutua dagoeneko utxean lezaman. Baloia luze Marquezek, Jon Rojok buruz ere Morzio, baloia jaitsi egin du San Bartolomek, bere burua lurrera bota du Txakok, Jose Ramonek, Jorge Fernandezekin jokatu du, eskerrezerago Adrien Goñi, Goñi baloriarekin, ez dauka presarik momentuz, eskerrera jolastu du Jorge Fernandezekin, honek atxera Cristian Fernandezekin, baloia atzerago Rojasek. Orain partiaren kontrola hartu du Miguel Solaren taldeak, ongi orain Sillero, kontrasoan Bilbao Athletic, Oian Sanzet baloiarekin, zelai erdian, eskerrean dauka Morzio, baloiak eskerregaleko jokalariak, erdiraketa, ez da heldu Victor San Bartolome, aria barruan Zarraga, iskin egin nahi du eskerrez jaurtiketa, Zabalen eskuetara. Bilbao Athleticen beste aukera bat, Victor San Bartolome ez da iritsi, Zarragari heldu zaio baloi hori, iskin egin du eskuinez,
eskerrez jaurtik eta mantxo Zabalen eskuetara. Kontraerasoan oso arriskutsu Etxeberriaren jokalariak, baina momentuz ezin dute Zabalen atea hautsi. Baloia oso arriskutsua zen Morgadorentzat heldu dena, Adrien Goñi San Bartolomeri iskin egin dio, Zabalek luze jokatu du, Txako berriz ere nor baino nor leian Sillerorekin, baloia atzean utzi dio taldekide bati, Sanzetek berreskuratu baloi hori, bat bikoa bikaina orain Taskonekin, Vencedorrek eskerrera Sillerorekin jokatu du, bakarri dago eskerregaleko jokalaria Sanzet, eskerreal Morcillo, min hartu du Oian Sanzetek, epaiak ez du faltarik ikusi, Daniel Bibian atzean, eskuine galera Jesus Aresorekin, barrura Areso, hala ere atzeratu egin du baloi hori Sillero kapitanekin jokatu du, berriz ere Sanzetekin, maten du ez daukala arazorik Oianek, zelaia zeharkatu egin du Oian Sanzetek, baloia arazo gabe Zabalen oinetara, eskerrez urrundu egin du baloi hori, Vencedorrek hartu du baloia berriz ere, falta izango da Bilbao Athleticen alde. Faltasko partidan momentuz, Kalahorrak ez du partida joaterik nahi, dudarik badokate falta egiten dute, eta defentsa lanetan sendo. Baloiaren alboan Unai Vencedor eta Morcillo, eskerra eta eskuina hortxe iruditan Vencedorri eginiko falta argia izan da oso, eta epaiak ez du dudarik egin. Oraingoan berriz ere eskerrez Morcillo izango da falta aterako duena, ez dut erkalurrertu Morcillok eta bere taldekideek, baloia ateko sakera. Euria hasi du Lezaman, eguraldia ez dator bat, baina momentuz partida bikaina ikusten ari gara Jaun Andreok. Zabal irudietan, ez du batzean jokatu nahi, luze jokatuko du Kalahorrako atezain veteranoak. Luze Zabalek, Txakonen bila, hori da erreferente argia, jokalari altua da, sendoa, indartsua, eta buruz bikain doana 21 zenbakia. Oian Sanzet zelai erdian, Vencedorrekin jokatu du, aurre hartu di orain Rojasek San Bartolomeri, berize Rojas baloiarekin, ez dauka momentuz presiorik, gararen luze jokatzea erabaki du, baloia mantxo eta arriskurik gabe Jokin Ezkietaren oinetara. Jokaldi arriskutsu bakarra egin du momentuz Kalahorrak, baloiaren jabetza erabatekoa izaten ari da Bilbao Athleticen aurrek aldekoa, alare momentuz ez du lortu golik Etxeberriaren taldeak, baloia luze, Jon Rojok, Morcillo eta Alberto nor baino nor leian, alboko sakea izango da Kalahorraren alde. Alberto lanean, bere urruntzea Morcilloren oinan jo du, eta alboko sakea izango da Kalahorraren alde. Marquezek jarriko du baloia jokoan, Jose Ramonek baloia jaitsi nahi zuen, orain Oian Sanzet baloiarekin, atzean dauka Sillero, kapitanekin jokatu du, Bilbao Athleticeko talde guztia Kalahorraren zelaian, Sanzet atzera Bibianekin, eta jokalia atzetik hasiko dute zuri-gorriek. Osongi kokatuak daude Kalahorrako jokalariak, alare galetatik arriskua sortzen ari dira Bilbao Athleticeko jokalari gazteak, alare momentuz arrisku handirik sortu gabe. Jesus Aresok jarriko du alboko sake hori jokoan, 26 minutu jada igaro dira, eta partiaren kontrola erabatekoa Bilbao Athleticen aldekoa. Taskon leian Rojasekin, kornerra askatzen du aurrelariak, eta epaiak horixe adierazi du. Kornerra izango da Bilbao Athleticen alde, hor txiruditan Imanol Irurtzun epaiak argi ikusi du kornerra zela,
eta Jon Morcillo izango da geldikako jokaldi hori jokoan jarriko duena. Zarraga eta Benzedor aldaratzearen zain. Taskonekin jokatu nahi zuen laburrean, penalti askatzen zuen Taskonek, hala ere epaileak jokoa gelditu egin du, lurrera joan da aurrelari gaztea, kexu dira jokalariak, ea epaileak zer adierazten duen, eta kornerra berriz ateratzeko adieraziko du Irurtzun, epaileak hortxe duzue zer gertatu den. Taskonek aurre hartu nahi zion Kalahorrako jokalariari, honek besoa hautsi egin du, Taskonen aurpegian jo du, penaltia izan zitekeen, hala ere epaileak ez du argi ikusi, eta berriz ere kornerra izango da Bilbao Athleticen alde. Kesu ziren jokalariak Sillerok oraindik ere epailearekin hizketan jarraitzen du. Oraingoan Benzedor izango da kornerra aterako duena. Ongi loratu du Benzedor baloia, Bibian errematera ez da heldu, hala ere aldaratzea Morcillori heldu zaio, berriz ere Bibian, eskuinez jo du gasteiztarrak, baina bere jaurtiketa ateko sakera joan da. Beste jokaldi arriskutsu bat Bilbao Athleticek, Jon Morcillok eskuinez jo du baloi hori, Bibiani heldu zaio, Bibianek jaurti egin du, baina bere jaurtiketak ateko sakera joan da zuzenean. Momentuz, markagailuak utzean jarraitzen du. Txakonek buruz, Sillerori aurre hartu dio, alare aldaratzea Jesus Arezorentzat, Eskietak eskuinez, luze. Bakarrik Alberto baloia bikain itxi du zentralak, ongi jokatu du orain Kalahorrako jokalariarekin, eta txartel horia izango da Jon Rojorentzat. Aurretik Kalahorrako beste jokalari batek ikusi du txartela, oraingoan Jon Rojo ikusi du. Bilbao Athleticek ikusten duen lehen txartela izan da, ezker hegaleko jokalariarentzat. Kontuz aritu beharko dira Etxeberriaren jokalariak geldikako jokaldietan, Kalahorra bezalako taldeak oso arriskutsuak izaten dira horrelakoetan, atxean itxaroten dute eta geldikako jokaldiak baliatu ohi dituzte. Kalahorrako 6 jokalari errematearen zain, Marquez baino ez da geratu isketa lanetan, eta Jorge Fernandez Ezkerra izango da geldikako jokaldi hori aterako duena. Ezian jokalari bakarra, Morcillo izango da. Eskubiak gora Jorge Fernandezek, Ezkerrez baloia loratu, bigarren zutoinera doa, Albertok baloia luzatu, Txakon errematerako zain, alare ongi aritu dira Bilbao Athleticeko jokalariak defentsa lanetan, eta kornerra izango da orain Kalahorren alde. Aipatu dugu oso arriskutsuak izaten omen direla Kalahorra bezalako taldeak geldikako jokaldietan, hortxe erakutsi dute euren abilezia, Bibianek aurre hartu dio Txakoni, eta arriskua kendu du baloia luze orain, Sillerok urrundu du baloi hori, falta eskatzen zuten Bilbao Athleticeko jokalariek, Alberto Zijoan errematera, hala ere kapitainak aurre hartu dio, eta alboko sakea izango da Kalahorren alde. Dagoeneko ordu berdi igaro da, Bilbao Athleticek huts, Kalahorrak huts. Morgadok jarriko du baloia jokoan ezkerregalean, Hortxiruetan Zarraga eta San Bartolome atzera jokatu du Morgadok, erdiraketa, Bibianek pasatzen utzi du, ateko sakea Bilbao Athleticen alde. Zabalik Etxeberriaren jokalariak, presio altuan Kalahorra. Ezkietak ez du argi ikusten, eta luze jokatzea erabaki du, Sanzetek buruz. Baloia Jose Ramonentzat, honek Kristianekin jokatu du, eta atzera Rojasekin. Rojasek norabide aldatu du nahi du eskuine galera, alare baloi hori luzegia izan da, eta alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde. Jon Rojo
jarriko du baloia jokoan, Txarteloria ikusi du duela minutu gutxi eskerregaleko jokalariak, aurretik dauka Morzillo, alare luzeago jokatzea erabaki du Taskonekin, Alberto aurre hartu dio, luze orain, Unai Benzedorrek eskerrez, partida orain zelai erdian jokatzen ari da, hori komeni zaio Kalahorrari, ez dute Kontraraso bizkorrik nahi, eta baloia momentu zatzera Zabalen oinetara. Taskonen presioa aula izan da, baloia luze, Txako bilatzen, honek bikain babestu du baloia Bibianen aurrean, Marquezek atzera Sergio Parlarekin, Sanzeten presioa honek berriz ere eskuinezerago jokatu nahi zuen Marquezekin, baloia luzeia izan da, beste alboko sake bat Bilbao Athletiken alde. Rojok Taskonekin jokatu nahi zuen, berriz ere aurre hartu dio Albertoko oso ziurari da momentuz defentsa. Baloia hori berreskuratu egin du Kalahorrak zelai erdian, Sergio Fernández eskerrean. Eskerreago du Morgado erdiraketa Sergio Fernándezek, Txako baloi hori bilatu nahian, eskieta ziur, kontrasoan Bilbao Athletic eskuinetik. Zarraga, aria barrura sartu da jokalaria, eskuinez jaurtik eta Zabalek bikain gelditu du baloi hori. Oso ona izan da eta arriskutsua Bilbao Athleticen kontraraso hori Zarragak iskin egin die Kalarrako hainbat jokalariri, hala ere bere jaurtiketa ez da ona izan eta Zabalek erantzun bikaina eman dio. Erasoan orain Adrien Goñi, atxa jokatu Sergio Parlarekin, partida puskatu eginda minutu hauetan, eskuinean Marquez, bikain bat bikoan Marquez berriz ere iskin egin dio Morzillori erdirak eta Marquezek, Txakoren erremate saiakera ez da ona izan, eskuine galean Marquez berriz ere baloia babestuz, ez du izten atera, Jose Ramonek iskin egin dio orain Sanzeti, Cristianek eskerrera Morgadorekin jokatu du, honek berriz ere Jose Ramonekin, hor San Bartolomek aurre hartu dio, eta falta izango da zelai erdi horretan, Bilbao Athletiken alde. Txarteloria ikusiko du Rojas, Kalahorrako defentsak, kontraesoa zitala izan ziteken Bilbao Athletiken alde, bikain hartu dio aurre San Bartolomek, Taskonek baloia babestu nahi zuen, Rojasek falta egin dio, eta Txarteloria atera dio Irurtzun epaile jaunak. Amar minutu baino ez dira geratzen atxeden aldira heltzeko, eta markagailuan oraindik ere ez dago aldaketarik. Hortxe iruditan aurreko jokaldia Zarragak iskin egin die hainbat jokalariri, alare ez du ongi jo eskuinez. Hortxe duzue oso behartua iritsi da eskuine galeko jokalaria, eta erantzuna ona izan da Zabalen aldetik. Berriz ere Bilbao Athletic erasoan, Benzedorare ertzean eskerrez jaurtik eta bizkaitarrak mantxo-mantxo Zabalen eskuetara. Hortxe duzue irudietan Kalahorrako atezaina momentuz lan bikaina egiten ari da. Ez du arazorik nahi, baloia luze atezainak, berriz ere Txako bilatu nahian, baloia ezin izan du jaitsi 21 zenbakiak, eta jabetza berriz ere Bilbao Athletiken aldekoa. Sillero kapitaina baloiarekin, Jesus Aresorekin jokatu du, honek erdira Zarragarekin, Benzedor, baloi arriskutsua errekuperatu du orain Sergio Fernándezek, alare bikain Zarraga defentsa lanetan, falta egin du orain Unai Benzedorrek, motel ibili da Bilbao Athleticeko 6 zenbakia, baloi oso arriskutsua galdu du zelai erdian, kontraeraso saiakera Kalahorrak, eta falta taktikoa deritzon horietakoa egin du Zarragak Bilbao Athletikerekin. Sergio Parla baloiarekin, baloia ona orain Marquezentzat eskuine galean, erdiraketa defentsak, baloia luzatu egin du Bilbao Athleticek, kontraerasoan irten daitezke orain, alare baloia luzegia izan da Morziorentzat, ez da heldu 11 zenbakia, eta baloia berriz ere Kalahorraren aldekoa izango da. Ez daukate presarik Kalahorrako jokalariek, talde veteranoa da, eta oso ongi kontrolatzen dute erlojuaren jokoa. Marquezek jarriko du baloia jokoan, bere izan da azken erdiraketa hori jarri duen jokalaria,
Albertok luze orain, Bibian eta Txako nor baino nor, baloia ateko sakera joango da, Jokin Eskietak jarriko du baloia jokoan. Hortxe duzue aurtengo berrikuntzetako bat, orain jokalariak aria barruan egon daitezke ateko sakeetan, Jokin Eskietak ez du atzean jokatu nahi, baloia luze Victor San Bartolomeren bila, buruz aurre hartu dio Kalahorrako jokalariak, min hartu du orain minkeinu nabarmenak egiten ari da lurrean Kalahorrako jokalaria, Cristian Fernandez kapitaina da, kexu da oso, eta medikoak sartu egin beharko dira, zer momentuz Cristian Fernandez lurrean ari da. Minkeinu nabarmenak egiten ari da kapitaina, eskuak aurpegian dituela, epaia Kalahorrako hainbat jokalarirekin izketan. Baina momentuz, ez da medikurik zelaian. Bilbao Athleticeko jokalariek ura edateko aprobetxatu dute momentu hau, Joseba Etxeberria elgoibartarra aginduak emanez, eta Jesus Aresok jarriko du baloia jokoan alboko sakean. Cristian Fernandezek berdegunea utzi beharko du, eta momentuz 10 jokalarirekin arituko da Kalahorra. Baloia atzera Sillerorentzat, eta honek Daniel Bibianekin jokatu du. Morcillo zelai erdian, Jon Rojok aurre hartu di orain, alare atzera jokatu du Bibianekin, eta honek eskuine galera Unai Benzedorrekin. San Bartolome nahi zuen baloi hori alare atzera jokatu du Aresok, Morcillo eta Rojo eskerregalean. Izkin egin nahi dio Markesi, erdiraketa saiakera, alare ez du argi ikusi baloia babesten ari da Bilbao Athleticeko 11 zenbakia, bere burua lurrera bota du, kesu da Bilbao Athleticeko armaia, epaiak ez du faltarik ikusi, despejea Kalahorrak, alare baloi hori Bilbao Athleticen oietara heldu da berriz ere, erasoan dira Joseba Etxeberriaren jokalariak. Jon Rojoren kontrola ona orain, eskerrean dauka Morcillo, berarekin jokatu du, berriz ere Marquez du aurrean, erdiraketa Morcillok, Zabalen eskuetara. Behin eta berriz ari da Morcillo eskerregaletik erdiraketa jartzen, momentuz ez dira arriskutsuak izaten ari, eta askor ez da errematera heltzen, eta Zabal oso seguru ari da lehen zati honetan. Baloia luze berriz ere Txakoren bila, Bibianekin leian ari zen 21 zenbakia, aurre hartu dio gasteiztarrak, arare aldaratzea Sergio Parlak hartu du, berriz ere Bibianek aurre hartu dio Kalahorrako jokalariari, hala ere jokoz kanpoko posizioan zegoen Jose Ramon. Baloia harin jarri du jokoan Bilbao Athleticek, presa daukate Etxeberriaren jokalariek, Eskieta Jesus Aresorekin jokatu du, eta honek Sillero kapitainarekin. Sanzet zelai erdian zegoen, alare ez du argi ikusi Sillerok, atzera jokatzea erabaki du, Eskietarekin jokatu du, eta honek berriz ere kapitainarekin. Orain bai, Sanzet zelai erdian, Sillerorekin jokatu berriz ere, atzera Bibianekin, ezkerregalean Benzedor bakarrik, aurrerago dauka Jon Rojo, barruan jokatu dut Askonekin, aurrelaria partida gogorra izaten ari da, oso defentsa gogorra dauka Kalahorrak, eta lan ilun ugari egiten ari da Taskon. Ezkerregalean Morgado, Sergio Parlarekin jokatu du, honek atxerago Rojasekin, Rojasek atezainarekin jokatu du, eta honek luze. Txako baloi horren bila, Jesus Aresok aurre hartu dio, eta buruz bikain eskuine galeko jokalaria, baloiara ere Kalahorraren aldekoa izango da, joko arriskutsua izan ziteken hori, alare epaiak abantaia eman du San Bartolome baloiarekin, aria hartzean San Bartolome, Kalahorrako jokalari ugari zegoen bertan, baloia luzatu egin du Kalahorra, Jesus Aresok eskuine galera jokatu du orain, Taskon dago baloiarekin, Jesus Aresok berriz ere, San Bartolome, Kalahorrak jokalari ugari jartzen ari da, ari hartze horretan, Jesus Aresok izkin egin du, zelai erdian, eskuine galeko jokalariak erdiraketa nahi zuen, ez da ona izan,
eta baloia kornerrera joango da berriz ere. Jokalari ugari jartzen ari da Kalahorra aria ertze horretan, Bilbao Athletic ez da tokirik aurkitzen ari, eta momentuz arazoekin Joseba Etxeberriaren taldea. Vencedorren kornerra ona, Zabalen erdirak eta azta ona izan, estropezu egin dute orain Zabalek eta bere defentsak, Taskonek baloia kendu nahi zion Atezainari, alare ongi moldatu da Zabal Atezaina, min hartu du orain Sergio Parlak, baloia kanpora bidaliko dute Kalahorrakoek, ea zer daukan Sergio Parlak hor irudietan Zabalek nola izan dituen arazoak baloi hori hartzeko, Taskonekin leian ala ere baloia lortzea lortu du Atezainak, eta iruditan Sergio Parla lurrean botata. Kalahorrako medikua zortzi zenbakiaren gana hurbiltzen ari da, ea ez daukan arazorik Kalahorrako zortzi zenbakiak eta jokoan jarraitzeko moduan den. 42 minutu igaro dira jadanik, utxean gara Lezaman. Berriz ere zutunik Sergio Parla, ez du arazorik izango partidan jarraitzeko, momentu ez dauka prisarik Kalahorrako jokalariak, bote neutrala izango da partidan, normalera izango litzateke, baloia Kalahorraren oinetan jarraitzea. Baloia Marquezentzat, honek Txakorekin jokatu du, alboko sakera bialdu du baloia Txako, ez dute ondo ulertu Kalahorrako jokalariek, Oian Sanzenten kontrola txarra, Bilbao Athleticek baloia galdu du alare, Rojok berreskuratu egin du zelai erdi horretan, Taskonekin jokatu nahi zuen Rojasek aurre hartu dio aurrelariari, baina baloia berriz ere Bilbao Athleticen alde. Sanzet, ongi jokatu dorain San Bartolomerekin, eskuinean dauka Areso, beraren txandoa baloi hori, ea erdiratzen duen Naparrak, erdiraketa, Morgadok buruz, Taskon leian, Zabal Atezainarekin. Ez du lortu lehen urrunduan baloia kentzea, alare, bigarrenean Zabalek baloia hartu du. Eguna iluntzen ari da Lezaman, euriari du, eta partida momentu zutxean. Oian Sanzet baloiarekin, ongi egin joizkin Sergio Parlari eskerre galean, Jon Rojo aurrera seago dauka Morcillo, ez du berarekin jokatu nahi izan, gelditu eginda Jon Rojo, atzean jokatu du Sanzetekin, Naparrak eskuine galera Jesus Arezorentzat, aurrean dauka San Bartolomek, alare ez du argi ikusi eta atzeran jokatu du Sillerorekin. Bilbao Athleticoko 10 jokalariak Kalahorraren zelaian sartun da, Jokin Ezkieta Atezaina baino ez dago bere zelaian. Setioan ari da Bilbao Athletic, momentuz ez da gola lortzeko gai, alaren merituak egiten ari da Bilbao Athletic. Morziok kale egin du pase horretan, Txakok baloia berreskuratu du alare, Bibian bikain, aurrera doa defentsa, eskerrera jokatu nahi zuen Jon Rojorekin, ongi orain Kalahorra defentsalanetan, Txakok baloia babestuz. Minutu bateko luzapena izango dugu lehen zati honetan, dagoneko 45 minutuak igaro dira, utxean gara Lezaman. Jokin Ezkietak eskerrez urrundu du baloia, berriz ere Kalahorrarentzat baloia betza Sergio Parla zelai erdian, baloia ona orain Jose Ramonentzat, luzegia izan da, ateko sakea izango da Bilbao Athleticen alde, eta hemen hil daiteke lehen zati hau. Jokin Ezkietak ez dauka presarik orain, luzapen minutua bukatzeko zorian da, eta litekena da ateko sake honekin atxeden aldira iristea. Ez dago gehiagorako denborarik, epaia honak ez du utzi ateko sakea jokoan jartzen,
Kalahorra eta Bilbao Athletic utxean dira lehen zati honetan, atsedenaldira goaz Jaun Andreok. Ez dauka presarik, eskerrera zabaldu baloia Jon Rojorekin. Rojoren erdiraketa, San Bartolomeren errematea, gora ongi amar jokalariak Kalahorraren zelaian daude, orain eskuinegalean San Bartolome, jaurtiketa gora, zelaian daude, orain eskuinegalean San Bartolome, jaurtiketa gora, Victor Zarraga, hortxe area barruan sartu da erdiraketa, Zabalen atea aurretik eta baloia Mantxo, Zabal atezainaren eskuetara. Morcillok egin duen beste jaurtiketa bat gogotsuari dira Lehoikumeak, eta momentuz Kalahorra sufritzen ari da. Rojas atzeran jokatu du Zabal atezainarekin, berriz ere Rojas, zelai erdia Sergio Parla, Zabalek ez du arazorik nahi, baloia luze, alare, alboko sakia izango da Bilbao Athleticen alde. Bilbao Athletic iaz 6. izan zen, aurrekoan Joseba Etxeberriak aipatu zuen, arrobiko taldeek beste gauza batzuk topatu behar dituztela, hala ere, ahalik eta goren bukatu nahi dutela, baina euren helburua jokalariak hastea dela. Ea, zelako urtea daukaten Etxeberriaren jokalariek, zenbat eta denboraldi hobea egin, jokalari hobeak Athleticen aldea orain. Akats larria egin dute Kalahorrakoek, Taskonek jaurtiketa bera joan da, Zabalek urrundu egin du Morcillori aldaratzea, beste jaurtiketa Morcillok eta Zabalek kornerrera galeko jokalariak, erdiraketa, ez da heldu Victor San Bartolome, area barruan Zarraga, iskin egin nahi du eskerrez jaurtiketa, Zabalen eskuetara. Bilbao Athleticen txako baloi hori bilatu nahian, eskieta ziur, kontrasoan Bilbao Athletic eskuinetik Zarraga, area barrura sartu da jokalaria, eskuinez jaurtiketa, area barrura sartu da jokalaria, eskuinez jaurtiketa, Zabalek bikain gelditu du baloi hori. Ez dauka presarik, eskerrera zabaldu baloia Jon Rojorekin.
Bueltan gara jada Jaun Andreok, jokalariak berdegunean, beroketa lanak egin dituzte, eta bigarren zatia jokoan jarriko du Taskon Bilbao Athleticeko jokalariak. Gogoratu lehen zatian jaunda jabe izan dela Bilbao Athletic, hala ere ez du lortu golik egitea eta markagailua hutsean da momentuz. 22 protagonistak berdegunean, epaia ere jada prest dago, txistua jotzeko zain, eta bian da jada bigarren zati hau. Oian Sanzet baloiarekin, Jon Rojorekin jokatu du ezkerregalean, honek Daniel Bibianekin, eta Bibianek eskuine galera Jesus Aresoren txat. Bilbao Athletic momentuz lasaitasunez, baloiaren kontrola erabatekoa izaten ari da Joseba Etxeberriaren jokalariena, baina momentuz ez dira sortea izaten ari, atera begira Victor San Bartolome, atzeran jokatu du Sillero kapitainarekin, honek atzerago Bibianekin, Kalahorra estoa presiora, Sillerok eskerrera, baloia luzatu egin du Morcilloek ez da iritsi Jon Rojo, Sanzetek buruz atzera, eta baloiaren jabetza berriz ere Bilbao Athleticena izango da. Bigarren zatiko lehen minutu hauek lasaitasunez hartzen ari dira bi taldeak. Berdinketa ona da Kalahorrarentzat. Eta Bilbao Athleticek garaipena nahi du. Jesus Areso ez da iritsi Bibianen pase horretara eta alboko sakea izango da Kalahorren alde. Morgado jarriko du baloia jokoan, aurrean du Adrien Goñi, Zuberarekin jokatuko, Txako bilatuko du, buruz Jesus Areso, gehiago luzatu du San Bartolomek, baloi babesan, Taskon aurre hartu dio Rojasek, alare berreskuratu du Oian Sanzete, gari hartzean da Oian, baloia luzegi, alare aldaratzea, Unai Benzedorri heldu zaio. Atzera Daniel Bibianekin, honek eskerrera zabaldu du baloia Morcillorentzat, Marquezek aurre hartu dio Morcillori, alare alboko sakea Bilbao Athleticen aldekoa izango da, harin jarri dute baloia jokoan, eta alboko sakea berriz ere Bilbao Athleticen alde. Oian Sanzetek baloia galdu egin du Kalahorraren zelaian, Adrien Goñi kontraso saiakeran, Sillerok atzera Jokin Ezkietarentzat, abantaila guztia du atezainak, Aresorekin jokatu du eskuine galorretan, izkin egin dio Aresok Adrien Goñiri, oratu egin du Jesus Areso, Adrien Goñik falta nabarmena izan da, oso argia, eta txarteloria ikusi du Athleticeko jokalari oiak. Falta oso argia izan da, oso nabarmen oratu du Jesus Areso, epaiak ez du dudarik egin, falta zelaierdian izan da, txarteloria Adrien Goñirentzat eta baloia betza Bilbao Athleticen aldekoa. Dagoeneko Kalahorrako 3 jokalarik dute txarteloria, partida ugari gelditzen da momentuz, eta arazoak izan ditzakete. Bilbao Athleticeko jokalari batek ikusi du txarteloria lehen zatian, eskuinagaletik Zarraga, San Bartolomerekin jokatu du, honek erdiratu nahi zuen, Kalahorrako jokalari batek oztopatu du erdiraketa, eta kornerra izango da Bilbao Athleticen alde. Unai Benzedor izango da berriz ere geldikako jokaldi hori jokoan jarriko duena. Bilbao Athleticeko 5 jokalari errematerako zain. Ea nola moldatzen diren orengoan. Lehen zotoinera baloia, ez da iritsi Victor San Bartolome, ateko sakea Kalahorraren alde. Ez du batzean jokatu nahi. Zabal atezainak, bere taldekideak aurrera bidali ditu, dagoeneko guztiak dode zelaierdian, baloia luze.
Eskuine galetik erasoan orain Kalahorra, Bibian baloia babestu, ateko sakea izango da. Bilbao Athletiken alde, Ezkietak jarriko du baloia jokoan. Eskuinean dauka Jon Sillero, eskuinerago Jesus Areso. Presioan altu orain Kalahorrako jokalariak. Vencedorren laguntza du atezainak, ez du argi ikusten, ez du atzean jokatu nahi. Taldekideak bildu ditu, zelai erdirantz doaz jokalari guztiak eta luze joko du Jokin Ezkietak. Luze Bartzelonako jokalari horia San Bartolomek baloi hori luzatu egin du buruz, ez da Bilbao Athleticeko jokalari iritsi. Mantxo baloia Zabalen eskuetara. Alberto luze orain, Txakoren bila, aurre hartu dio ongi Bibianek. Orain baloia Cristian Fernandezek hartu du zelai erdian. Falta egin dio Victor San Bartolomek, min hartu du hogei zenbakiak ala ere. Kalahorrak arin jarri du baloia jokoan. Baloia berreskuratu egin du berriz ere Athleticek ala ere. Morziok ez zuen arazorik nahi, baloia luze eskuinez, alboko sakea Kalahorraren alde. 5 minutu igaro dira bigarren zati honetan. Markagailuan aldaketarik ez. Berdegunean lehen zati hasi duten 22 jokalariak eta alboko sakea berriz ere Kalahorraren alde. Markezek jarriko du baloia jokoan, aurretik dauka Txako, bere izaten ari da referentzia partida osoan zehar. San Bartolomek buruz, bularrez jaitsi nahi zuen baloi hori Sanzetek, kontrola ez da hona izan, Bibianek buruz, baloia rojori heldu zaio, bere despejea ez da hona izan eskuinez, baloia Kalahorrarentzat berriz ere. Falta adierazi orain epaileak, Sillero kapitainak Adrien Goñiri eginiko falta eta kontuz zibili beharko dira Joseba Etxeberriaren jokalariak geldikako jokaldietan. Lehen zatian Kalahorrak ez du arrisku handirik egin, hala ere sortu duten pizkatxo hori geldikako jokaldietan izan da. Talde sendoa da, goitik bikain moldatzen dena, eta horrelako jokaldiak baliatu nahiko dituena. Hortxe irudietan Jorge Fernandez ezkerra, bera izaten ari da geldikako jokaldiak jokoan jartzeko ardura duna, alboan dauka Jose Ramon zazpi zenbakiaz, hiru jokalari errematera, Sergio Parla ere batu da orain, Adrien Goñi aldaratzea itzaroten, baloia ongi loratu du Sergio Fernandezek, Bibianek urrundu, aldaratzea Cristian Fernandezentzat, ja hortik eta Jorge Fernandezek eskerrez, baloia Jokin Ezkietak defendatzen duen atetik kanpora. Hori izan da, Kalahorrak egin duen lehen jaurtik eta Jaun Andreok. Bigarren zatiko 8. minutuan, baloia luze orain Sergio Fernandez aria ertzean, baloia Txakorintza nahi zuen, Adrien Goñik jaurti egin du, Sillerok berreskuratu du, oso arriskutsua orain, baloi hori Adrien Goñik erantzuna bikaina izan da Jokin Ezkietaren ala ere, jokos kanpoko posizioan zegoen, Jesus Ares orain kontraerasoan, eskerre galera zabaldu du jokoa, Morzioren kontrola ona, aurretik dauka Sanzet, gelditu egin da Naparra, Morziok bat biren kontrakoa, erdirak eta Morziok, ez da iritsi San Bartolome, Aresok aldaratzea nahi zuen, baloia berreskuratu egin du Sanzetek, Vencedorrek atzeran jokatu nahi zuen, Txakok lortu baloi hori eskuinera zabaldu du Jose Ramonentzat, abantaila eman du epaileak, Bibianek moztu du baloi hori, orain ez du faltadirik adierazi epaile jaunak, ezu dira armaietan, eskuine galean Zarraga, izkin egin nahi dio Morgadori, aria barruan sartu da, 16 zenbakia erdirak eta betik, Taskonek ez du asmatu eta ateko sakea izango da Kalahorren alde. Kesu dira Kalahorrako jokalariak, eta oraingoan bai epaileak ez du ahaztu eta Jon Sillerok txartel horia ikusiko du aurretik Txakori eginiko faltarengatik. Bilbao Athleticek ikusten duen bigarren txartel horia izango da, lehen zatian Jon Rojok ikusi baitu. Ateko sakean Zabal, bere taldekidak zabalik nahi ditu
Atezainak. Jorge Fernandezen laguntza ere dauka erditik, alare luze jokatzea erabaki du bat zenbakiak. Bibian Txakorekin lehian estua eta gogorra izaten ari dira bi jokalarioek. Lehen ukituan itxidio Sanzetek baloia Morziori, San Bartolomeren jaurtiketa, ongi Zabal atezaina. Mantxo joan da jaurtiketa hori, hala ere Zabalen erantzuna ona izan da. Hortxe duzue iruditan Kalahorrako atezaina. Baloia luze berriz ere Zabalek, Bibian eta Txako lehian berriz ere. Baloia inoren lokuan geratu da, Morzillok berreskuratu baloi honi, ongi egindu izkien orain, Oian Sanzetek eskuinera zabaldu du baloia, Zarragak eskuinerago daukaz, Areso, San Bartolomerekin jokatzea erabaki du alare, aurre hartu dio Cristian Fernandezek, baloia Rojasek, atzetik jokatu nahi du, Txakorekin jokatu du, baloia luze Txako Jose Ramonentzat, luzegia izango da pase hori, eta alboko sakia izango da Bilbao Atletiken alde. Ez dute denborarik galdu nahi, dagoeneko Bibianek du baloia. Kalahorraren presioa ez da altua izaten ari, ez daukate inolako kexarik Bilbao Athletic jokatzen usteko, bere zelaian ordea oso sendoari dira. Jende asko pilatzen eta Atletiken erasoak oztopatzen. Morziorekin jokatu nahi zuen Rojok, baloia luze Kalahorraren defentsak oso adi Bibian, eta baloia betza berriz ere Bilbao Athleticen aldekoa. Sanzetek izkin egin dio Sergio Parlari, baloia luze Morziorentzat, leian Morzillo eta Marquez, eta falta adierazi du epaileak, Morzillok eginiko falta. Kesu da, 11 zenbakia, ez du faltarik ikusi ekintza horretan, hala ere epaileak oso argi ikusi du. Dagoeneko jokalariak beroketa lanak egiten, baina momentuz ez dago inolako aldaketarik. Utzean Bilbao Athletic eta Kalahorra. Baloia luze, Jon Rojo kurrundu egin du, Alberto eta Taskon berriz ere nor baino nor leian, ongi orain Taskon eskerre galera zabaldu du baloi hori. Epaiak falta adierazi du Bilbao Athleticen alde, ez du txartelik atera. Eta kesu da Lezamako jendea. Sillero zelai erdian eskuinera zabaldu du baloi hori Jesus Aresoren txat. Aurrean doka Adrien Goñi, izkin egin nahi dio Jesus Aresok. Ez du erdiratu batzean jokatu du San Bartolomerekin, honek bai erdiratu nahi izan du Cristian Fernandezen. Oinean jo du baloi horrek, eta kornerra izango da berriz ere Bilbao Athleticen alde. Hortxe doa Unai Benzedor 6 zenbakiarekin geldikako jokalde hori ateratzeko, ea nola moldatzen diren lehoikumeak oraingonetan. Baloia lehen zutoinera, baloia urrundu dute Kalahorrako jokalariek, Adrian Goñi izan da. Alberto Eskerrez Rojasen luzatu egin du, Jon Rojok aurre hartu dio Adrien Goñiri, eta zelai erditik oso gertu alboko sakea Kalahorren alde. Lehen aldaketa Jaun Andreok, Adrien Goñik utziko du berdegunea, eta Yasin sartuko da zelaira. 10 zenbakiarekin Adrien Goñik utziko du tokia, Bilbao Athleticen aritutako jokalaria, esperientzia handikoa, eta 2 zenbakiarekin Yasin Lezamako berdegunera. Ea zein toki hartzen duen Yasinek, ematen du eskuine galean jarriko dela, eta jokoa jada martzan jartzeko esan du epaile jaunak. Baloia luze, buruz Areso ez da ongiritxi, Jose Ramonek hartu orain eskerregal hori, Yasin eskuinez, eta alboko sakea berriz ere Kalahorraren alde. Morgado presa gabe baloia jokoan jartzeko, berdinketa ona da Kalahorrarentzat. Dagoeneko 60 minutu pasa dira eta aldaketa gabe markagailuan.
Jose Ramonek bat bikoa Morgadorekin, ongi hartu dio aurre Jesus Aresok, izkin egin dio Morgadori, ongi atera du baloi hori, Jose Ramonek ukitu du, Vencedorrek aurrera, eta Askon Rojasekin berriz ere leian, Bilbao Athleticoko aurrelariak Zarragarekin jokatu du, honek atzera Sillerorekin, eta Vencedor jadanik baloiarekin. Bibianek norabide aldatzeko keinua egin du, ez du argi ikusi, Sillerok Askonekin jokatu nahi zuen, berriz ere Rojasek aurre hartu dio. Askoni orain falta argia egin du Bilbao Athleticoko 9 zenbakiak eta txarteloria atera dio epaileunak. Bilbao Athleticek ikusten duen 3. txarteloria. Hortxe irudietan Askon, falta oso argia izan da, bere burua atzetik bota du. Ostropezu egin dio Cristian Fernandezi, hortxe duzue irudietan. Ostropezu egin dio Jorge Fernandezi, parkatu. Falta argia izan da, oso nabarmena, txartela ere argia zen. Eta falta Kalahorraren alde. Orain honetan, Sergio Parla geratu da baloiarekin. Kontuz aritu beharko dira Bilbao Athleticeko jokalariak. Azkenean, Jose Ramonek jarriko du baloia jokoan, baina inolako presarik gabe Kalahorra. Ongi loratu du baloia Kalahorrako jokalariak aldaratzea. Jorge Fernandezi heldu zaio eskerrez jaurtik eta Bilbao Athleticeko jokalari baten jo du baloi horrek eta kornerra izango da Kalahorren alde. Hortxe doa Jorge Fernandez, berarena izan da azken saiakera hori, eskerrez egin du jaurtiketa, baina Bilbao Athleticeko jokalari baten oinan jo du eta kornerra izango da Kalahorraren alde. Eskerrez jarriko du Jorge Fernandezek baloia jokoan. Baloia bigarren zutoinera, Ezkietak ukabie zurrundu, Zarragak luzeago, eta Askon presioan, alare abantaila guztia dauka Morgadok. Eskuinez Zabal atezainarekin jokatu du, dagoeneko Bilbao Athletic bere atetik urrun. Ongi Jon Rojo bularrez, kontra osoan irten daiteke orain Bilbao Athletic, ezkerrean dauka Morcillo berarekin jokatu du. Erdiraketa egiteko amagoa egin du Morcillo, katxean jokatu du Benzerrorekin. Honek arazoak izan ditzake orain, alare alboko sakia Bilbao Athleticen aldekoa izango da. Eta aldaketa egingo dute Etxeberriaren jokalariek, 20 zenbakiarekin. San Bartolomek berdeguna utziko du, Bakek hartuko du bere tokia. 14 zenbakiarekin, Bake berdegunera. Erasorako jokalaria da Bake. Partida nahi du Joseba Etxeberriak. Hortxirutan Jon Rojo eta bere atzean Joseba Etxeberria. Alboko sake izango da orain Kalahorraren alde. Presarik gabe Miguel Solaren jokalariak denbora galduz, erlojuari segunduak marruskatuz, eta momentuz markagailua utzean. Zabalek ezkerrez urrundu du baloi hori, Bibianek eta Sillerok ez dute elkar urertu, Txakok ez du bularrez ongi utzi baloi hori, kontrarasoan Bilbao Athletic, Oian Sanzetek izkin egin die Kalahorrako jokalari biri, ari hartzean da Sanzet, baloia loratu egin du Bake orain, ez da iritsi Zabalek, ezkerrez urrundu egin du baloi hori. Sanzetek bikain loratu du baloi hori, Bake ez da iritsi, oso adi egon da Zabal atezaina, eta ezkerrez ongi luzatu du baloi hori. Orain ikusi dugu distira keinua egin du Morcillok, falta oso argia egin dio Sergio Parlak, eta beste txartel hori bat Kalahorrako jokalari batentzat. Keinu bikaina egin du Morcillok, falta argia izan da gero, hortxe duzue falta, eta Sergio Parlak
ikusi du txarteloria hor txiruditan, zelan loratu duen baloia Oian Sanzetek, bake ez da iritsi, eta Zabal atezainak ezkerrez baloia urrundu egin du. Laugarren txarteloria Kalahorrako jokalari batentzat, aurretik Rojasek, Cristian Fernandezek eta Adrien Goñik ikusi dute. Oso talde gogorra da Kalahorra. Bezerre jarriko du jokaldia jokoan, bakerekin jokatu nahi zuen, Albertok buruz, Kalahorrak arriskua urrundu nahian, Areso iritzi da Jorge Fernandez baino lehenago, ateko sakia izango da Kalahorrako taldearentzat. Eta Zabal berriz ere inolako presarik gabe. Ez du batzean jokatu nahi, bere taldea bildu egin du, luze jokatuko du atezain veteranoak. 75. minutuan gara jadanik, Bilbao Athleticek huts, Kalahorrak huts. Txako buruz, Jasinek ere buruz luzatu du baloia, Jose Ramonek ere buruz, Aresok eskuinez baloia urrundu, Bakeek buruz luzatu nahi zuen baloi hori, Taskon eta Rojas nor baino nor leian, Jose Ramonek eskuine galera zabaldu du, Jasinek bularrez jaitsi du baloi hori, Jorge Fernandezek Jasini pasana izion baloi hori, luzegia izan da pasea eskietaren eskubetara. Alboko sakia izango darain Bilbao Athleticen alde. Partida oso gorra izaten ari da, batez ere aurrelariak eta defentsak leia estuak izaten ari dira, Taskon gogotsu ari da aurrean, borrokan Albertorekin eta Rojasekin. Buruazte ugari sortzen ari da Txako Kalahorraren aurrelari lanetan, Sillero eta Bibianek lan ugari egin behar izango dute oraindik ere, 21 zenbakia gelditzeko. Ezkerregaletik Morzillo, aria barruan sartu da, iskin egin dio Albertori, alare bikain defentsa, baloia kendu dio 11 zenbakiari alare, baloia berreskuratu dute Bilbao Athleticeko jokalariek Sanzetari hartzean, jaurtiketa, langa gainetik Jaun Andreok, azelako jaurtiketa egin duen Oian Sanzetek, bere jaurtiketa gutxigatik Zabalen langa gainetik. Hortxe duzue iruditan, Oian Sanzet baloia loratu egin du, jaitsi gabe eskuinez jaurti egin du, eta bere jaurtiketa gutxigatik, baina Zabalek defendatzen duen atetik gora joan da. Ateko sakea Kalahorraren alde, baloia luze Zabalek, Jesus Aresok orain egin du falta zelai erdian. Kalahorra berriz ere prisa gabe, Cristian Fernandezek baloia utzi egin du, Alberto orain jokin ezkieta arreskutan jartzeko nahian, alare oso adi egonda Athleticeko jokalaria hortxe irudietan, Oian Sanzeten jaurtiketa bikain loratu du baloia, jaitsi gabe eskuinez jaurti eta bere jaurtiketa langa gainetik. Daniel Bibian baloiarekin eskerrean zeukan Rojo, ez du berarekin jokatu. Vencedor hor Bibianekin jokatzen, Sillero Kalahorraren zelai erdian sartu egin dalare, baloia atzeratu egin du Sanzet baloiarekin. Bibianek atzera, eskerrean Vencedor aurrerago dauka Jon Rojo, Morzillo ere bertatik da, Sanzetekin jokatu du, Naparrak Sillerorekin, jokoaren norabidea aldatu dute Bilbao Athletikekoek, Zarraga eskuine galorretan, eskuine dauka Areso, barrura egin du Zarragak, baloi hori Sergio Parlak batu du, Zarragak baloia izten utzi nahi ez duen nahi, ez da heldu, alboko sakea Kalahorraren alde. Cristian Fernandezek luze orain eskuine galera, Jasin eta Rojo nor baino nor, abantaia guztia dauka Rojo, luze, eskerrez, Marquezek ez du asmatu lehen ukituan, bigarrenean bai, baloia berriz ere Kalahorrarentzat, ez dago jokoz kanpokorik, eskuinean Jasin, aurrean dauka Jon Rojo, erdirak eta Jasinek Txakok buruz nahi zuen,
Zilerok egin hartu dio aurre, Bakeek bularrez jaitsi du, Parlak baloia babestu atzera jokatu Morgadorekin, Cristian Fernandezek berriz ere Parlarekin, eskuinera sortzi zenbakiak, Jasin dago bertan, alboan dauka Marquez, barrura jokatu du Jorge Fernandezekin, izkin egin nahi zion Unai Vencedorri, baloia atzera, Cristian Fernandezek eskerrez, Morgadorekin jokatu du eskerre galean, Zarraga dauka aurrean, Jose Ramon, Areso defentsa lanetan, erdirak eta Jose Ramonek, eskuinez, Rojok baloia urrundu egin du, kontrasoan Bilbao Athletic, ongi egin du izkin orain, Oian Santzetik, Sergio Parlari, Naparrak eskerrera zabaldu nahi zion, baloia eta askonentzat, Marquezek hartu dio aurre, Jasin baloiarekin eskuine galean, ongi orain, Marquez baloia babestuz, baloia kendu egin dio, Jon Rojo kalare epaiak falta ikusi du bertan, eta baloia Kalahorraren aldekoa izango da. Beste aldaketa bat prestatua dago jadanik, Morcillo utziko du berdegunea, eta bere tokian Kordoba sartuko da. Hortxe duzue, Kordoba lehen taldeko Inigoren anaia txikia, 20 minutu izango ditu, 7 zenbakiak. Hortxe dukazue iruditan, Jorge Fernandez bera izaten ari da geldikako jokaldiak jokoan jartzeko arduraduna eskerbikaina dauka 19 zenbakiak. Ea orain, nola jartzen duen baloi hori. Kalahorrako 3 jokalari baino ez daude errematerako zain. Orain Sergio Parla ere batu da, eskerrez baloia sartu du, Bibianek buruz luzatu, Oian Santzetek buruz jokatu nahi zuen Vencedorrekin, batbikoa nahi zuten erdilari biek, ongi egitu da Cristian Fernandez, baloia Sergio Parla kari hartzean, erdirak eta Bibianek luzatu du baloi hori, aldaratzea Jasinentzat, eskuinez baloia kanpora. Ateko sake izango da Bilbao Athleticen alde, Jasinek ez du birritan pentsatu, eta jaurtik eta egin du eskuinez, beste aldaketa bat, orain Kalahorraren taldean, Sergio Parlak utziko du berdegunea, ea nork hartzen duen bere tokia. Amalau zenbakiarekin, Kamalek hartuko du Sergio Parlaren tokia. Jokien eskietak ez du batzean jokatu nahi, baloia luze jarriko du atezainak. Jokalari guztiak zelai erditik oso gertu, eskuinek eskietak luze, baloia Jose Ramonentzat, buruz jokatu du Jorge Fernandezekin, bikain Daniel Bibian, ez dago faltarik bertan, Sanzet orain baloiarekin eskerrean dauka Asier Kordoba sartu berria, Bibianek eskuinera Zarragarekin, area barruan 16 zenbakia izkin egin nahi dio Morgadori, erdirak eta Morgadok ukitu du baloi hori, eta kornerra izango da Bilbao Athleticen alde. Ongi Zarraga orain erasoko lanean izkin egin dio Morgadori, bere erdirak eta saiakera ez da berak nahi bezain ona izan, eta Morgadok kornerera desbideratu du. Hortxe iruditan Zarragaren alegina, Morgadok bere burua lurrera bota du, eta kornerra Bilbao Athleticen alde. Vencedorrek bigarren zutoinera jarri du baloi hori, Taskon saiatu da bertan, ez du asmatu, eta falta orain Kalahorraren alde. Kamal eta Oian Sanzet minartuta, Sanzetek jadanik ibiltzen ari da Sanzet, Kamal lurrean ari da, ez du arazorik izango jokoan jarraitzeko. Hortze duzue iruditan berrez errepikapena, biek ala biek baloia lehiatu dute, eta epaile honak falta adierazi du Kalahorraren alde. Presagabe oraindik ere Kalahorra, Zabalek baloia luze, Txako leian, Bibianekin, baloia Bilbao Athleticena izango da berriz ere, eskerrez Vencedorrek Jesus Arezorentzat baloia aurrera dauka
Zarraga, ama zenbakiak hartu du baloia, Jesus Areso dauka alboan, ari hartzean jadanik ama zenbakia erdiraketa, ez da heldu askon, ongi Alberto baloia aurrunduz, Jorge Fernandezek baloi hori galdu du, eta alboko sakea Atletiken alde. Epai jaunak Jesus Areso deitu du, odola omen dauka Jesus Aresok, eta zelaitik irtetzeko agindu dio epaiak. Kexu da Sillero kapitaina, halare epaiak argiz deukan. Hortxe duzue Jesus Areso, aurkirako bidean, medikue ikusiko dute eta ez du jarraitzeko inolako arazorik izango. Hala ere, momentuz Atletik 10 jokalarirekin geratuko da. Zarra jarriko du baloia jokoan, Bakerekin jokatu du, erdirak eta saiakera 14 zenbakiak, baloia mantxo Zabalen eskuetara. 15 minutu baino ez dira gelatzen partida bukatzeko, utxean gara lezaman. Baloia luze Kalahorrak, Jon Rojok kanpora bidali du baloi hori, alboko sakea izango da Kalahorraren alde, Jesus Areso jadanik berdegunera. Jadanik hartu du eskuinegaleko tokia 18 zenbakiak, bere tokia Zarragak batu du momentu betan, eta Marquezek jarriko du baloia jokoan. Baloia luze Jasinekin, Rojok urrundu, aldaratzea Jorge Fernandez entzat, ari hartzean da 19 zenbakia, Bibianek hartu dio aurre, bat bikoa Bibian eta Sanzeten artean, ongi Bibian, baloia luze orain, Sanzetek eskerre galera Taskonentzat, banderina altxatu du Marrazaina, jokoz kanpoko posizioan zegoen Taskon, eta baloi hori berriz ere Kalahorrarentzat izango da. Ez du dudarik egin Marrazainak, banderatxoa gora, eta gizon horren jokoz kanpokoa adierazi du epai jaunak. Hortxe duzue iruditan Sanzeten pasea, ezegoen jokoz kanpo Taskon aurrelaria, Marrazainak kale egin du orain gontan, alare baloia Kalahorrarentzat izango da. Luze Albertok, Txakok buruz alare Jesus Aresok aurre hartu dio orain Taskonen pasea ez da ona izan, eta alboko sakea izango da berriz ere Kalahorraren alde. Morgadok ez dauka inolako presarik, hiru zenbakiak jarriko du baloia jokoan, ez dauka lagunik momentuz, aurrean jokatu du Jose Ramonekin, atzera berriz ere Jose Ramonek, Zarragak eskerrera baloia, Asier Kordoba baloia lehiatzen, hartzera Marquezek, baloia botekin, Zabal atezainak bikain moldatu da, eta baloia betza Kalahorrarentzat. Presioan zijoan Kordoba, Zabal ez da urduritu, oso ongi jokatu du eskuinez, eta baloia berriz ere Kalahorrarentzat. Azken minutuetan ematen du Kalahorrak, daukala baloia gehiago, lehen esan bezala talde veteranoa da, eta ongi daki jokatzen erlojuaren kontra. Sillero baloiarekin, Daniel Bibianekin jokatu du, erasura joan dalen Bilbao Athleticeko 5 zenbakia bikain jokatu du Sanzetekin, eta orain baloia Sillerorentzat, eskuine galean Jesus Areso, aurrean dauka Zarraga, erdira egin du Aresok, Kordobarekin jokatu du, batbikoa Zarraga, Marbidikoa Kordoba eta Aresoren artekoa, pasea ez da ona izan, baloia urrundu egin dute Kalahorrako defentsek, Bibianentzat abantaia guztia, eta Gasteiztarrak Sillerorekin jokatuko du. Sillerok Kalahorrako zelaia zeharkatu du, baloia Zarragarentzat kontrola ez da ona izan, baloia galdu du 16 zenbakiak, kontrara saiakera orain Kalahorrak, Txako, borrokan Bibianekin, borroka ez dua izaten ari dira partida guztian zehar, baloia eskuine galean orain Jasinek, barruan zeukan Kamal, ez du berarekin jokatu nahi izan, ongi orain Unai Benzedor baloia berreskuratzen, kontrazo saiakera Bilbao Athleticek eskuinetik Zarraga, ez du berarekin jokatu nahi izan, Bakerekin jokatu nahi zuen,
lo hartu du Unai Vencedorrek eta gainera falta egin dio Kalahorrako jokalari bati. Lo hartu du Bilbao Athleticeko jokalariak, bake zeukan hasieran, Zarraga ere berarekin zijoan kontrarazoan, ez du argi ikusi, geratu egin da eta azkenean falta egin dio Carlos Fernandezi. Alberto jarriko du baloia jokoan, hortxe irudietan duzue Unai Vencedor, lo hartu du, pasea txarra izan da eta azkenean zapaldu egin du Carlos Fernandez. Luze Alberto, eskuine galera, Jasinek buruz, Txako baloia lehiatu, zalare abentaia guztia Jokin Ezkietak eta osongi Atletik orain defentsa lanetan. Sillero baloia ateratzen, eskuinean Jesus Areso, 18 zenbakiarek doka baloia orain, barruan bakeren laguntza zeukan atxera jokatzea erabaki du, eta baloia berriz ere Daniel Bibiarentzat. Unai Vencedor ezkerrera zabalduta, aurrerago dauka Rojo, Sanzeten laguntzare dauka, baloia luze orain bakerentzat, Rojasek baloia buruz urrundu du, aldaratzean Jose Ramon, luze baloia orain Kalahorrak, Bibian bikain, Aresok buruz Sillerorentzat, eta kapitainak atzera Jokin Ezkietarekin jokatu du. Ezkieta arriskua hartuz, eskerrez baloia Kordobarentzat, bikain honen ukitua, Sanzet kontraerazoan, eskerrean daukat askon, falta itxusia egin dio orain Kalahorrako jokalari batek, epaiak ez du falta hori adierazi, eta orain kontraerazoan Kalahorra, baloia horrek epaiak jo du, baloia geratu egin du, Kalahorrako jokalari bat lurrean botata dago, kesu dira lezaman dauden ikusle guztiak, txarteloria nahi dute, falta oso itxusia izan da Oian Sanzeti egin diotena, epaiak abantaia eman du, Bilbao Athleticek baloi hori galdu egin du, epaiak ez du aurreko falta hori adierazi, eta kontrarazo saiakeran Kalahorraren baloiak epailea jo du. Arau berriek dioten bezala, bote neutrala izango da Kalahorraren alde, eta Bilbao Athleticeko jokalariak ezin izango dira baloitik hurbil geratu. Lurrean ikusten dugu hor Kalahorrako jokalari bat, Marquez da, medikuaren laguntza izan du, txarteloria erakutsi dio orain bai epaileak, 8 minutu baino ez dira geratzen, 80. minutura heltzeko, momentuz Lezaman utxean, hortxe irudietan Marquezen falta oso itxusia, bere burua atzetik bota du, Oian Sanzeten txorkatilean jo du, baloiak jarraitu egin du, Taskoni ez diote faltarik egin, eta kontraerazoan irten da Kalahorra. Txako bularrez bikain itxi du baloi hori, Jose Rodríguezekin jokatu nahi zuen, eta falta orain Rojok. Falta arriskutsua izan daiteke Kalahorraren alde, aulkitik hurbil izango da, eskuine galean, eta Jorge Fernández bera izango da baloia jokoan jarriko duena. Kalahorrako hiru jokalari area barruan, Cristian Fernández batu zaie orain, Jose Ramon eta Kamal aldaratzearen zain, bieskuak gora Jose Rodríguezek, baloia luze bigarren zutoinera, Jokin Ezkieta, segurtasun osoz atezaina. Duda izpinik gabe, baloia orain Sanzetekin jokatu du, Vencedor zelai erdian, Bake, honek lehen ukituan Sillerorekin jokatu du, eskuine galean Areso dauka, ez du argi ikusi, Vencedorrek du baloia orain, eskerre galera zabaldu du baloia Asier Kordobarentzat, Jon Rojoren laguntza dauka Kordobak, ez du berarekin jokatu orain bai, horpoz utzi nahi zion baloia, alboko sakea izango da Bilbao Athleticen alde, Jon Rojo jarriko du baloia jokoan, Kordobarekin jokatu du, honek berriz ere Rojorekin, Rojok eskuine erdiratu, eta askon ez da helduko, Albertoren aldaratzea, Kamalek hartu du, kontraerazoan
Kalahorra, Bake koratu egin du orain Jorge Fernandez, txarteloria argia 14 zenbakirentzat, jokaldia geratu behar zuen Bakek, eta aldaketa egongo da Kalahorraren taldean. 16 zenbakia sartuko da berdegunean, Ignacio Díaz bere toki, eta Txakok utziko dio tokia. 21 zenbakiak partida ona jokatu du, lan beltz ugari egin du aurrelariak, Sillero eta Bibianekin borrokaztua izan du, eta Miguel Solak deskantsua ematea erabaki du. Ignacio Díazek 5 minutu izango ditu bere baldia erakusteko. Baloia luze jarriko du Albertok, ezkerre galera jarriko baloi hori, Areso eta Cristian Fernandez nor baino nor leian, Areso gurrundu egin du baloia arare aldaratzea, Kalahorrak hartu du, Zarragak galdu du baloi hori, Morgado ezkerre galean, iskin egin du Aresori, atzeran jokatu du Kamalekin, Kamalek atzerago Cristian Fernandez kapitainarekin, eta atzetik jokatuko du Kalahorrak. Luze orain Albertok, ezkerre galera Morgadorekin buruz jokatu nahi zuen, Jose Ramonekin, Areso, Sillerorekin jokatu du honek atzera Eskietarekin, eta Eskietak Daniel Bibianekin ezkerre galean. Atzetik jokatu nahi dute Bilbao Athleticeko jokalariek, Jon Rojoren pasia ez da honezan, Cristian Fernandezek oztopatu egin du, alare orain ongi Sanzet eta Kordoba baloia berreskuratzen, kontrara soandoa Kordoba ezkerre galetik, alboan dauzka Sanzet, Bake eta Zarraga, iskin egin dio orain Kordobak ezkerre zerdiratu, eta kornerra izango da Bilbao Athleticen alde. Bikain moldatu da orain Asier Kordoba ezkerre galetik, iskin egin die Kalahorrako hainbat jokalariri erdirak eta saiakera taskonez da iritsi, eta kornerra hortxe duzu irudietan Asier Kordobaren saiakera, atzean utzi du Bikain orain Alberto, kornerrak ukabilez atera du Zabal atezainak, eskerrez Jon Rojo, baloia luze, taskon baloiaren bila, eta alboko sakea izango da Kalahorraren alde. 3 minutu partidaren bukaerara iristeko, eta Kalahorra inolako presarik gabe. Borgadok aurrean doka Jose Ramon, berarekin jokatu nahi du buruz Jose Ramonek luze, Aresok buruz ere, taskon erain eskuine galean, izkin egin nahi izan die jokalari biri, eta kornerra Bilbao Athleticen alde. Unai Benzedor berriz ere kornerra ateratzeko zain, Bilbao Athleticeko 6 jokalari area barruan, baloia bigarren zutoinera, erremate saiakera Asier Kordoba bakarri zegoen 7 zenbakia, ez du asmatu buruz, alare aukera oso argia izan da Bilbao Athletic-entzat, Asier Kordobak buruz bakarrik bere erremate saiakera Zabalek defendatzen duen atetik eskuinera joan da. Bakarrik egin du errematea Asier Kordobak, ez berak nahi zuen bezain ongi, eta Zabalek jadanik jarri du jokoan ateko sake hori. Kamal zelai erdian, Marquezekin jokatu du eskuine galean luze, eskuine galeko jokalariak, Bibianek moztu du baloi hori, Benzedor eta Sanzet bat bikoa eginez, alare Kalahorrak moztu du baloia, ongi Jon Rojo buruz, Jorge Fernandez, jaurtik eta saiakera, kanpora Jaun Andreok. Kornerra eskatzen dute Kalahorrako jokalariek, alase adierazi du epaile jaunak, eskerrez egin du jaurtik eta hortxe duzu irudietan Asier Kordobaren saiakera buruz saiatua 7 zenbakia errematea ez da ona izan, eta hortxe irudietan Jorge Fernandez bere jaurtik eta kanpora joan da, epaileak kornerra adierazi du, eta 89. minutuan kornerra izango da Kalahorraren alde. Kontu zibili beharko dira Joseba Etxeberriaren mutilak oraingo honetan, partida denpora gutxi falta da, ongi defendatu beharko dute. Ez du ongi jarri baloi hori Jorge Fernandezek, Asier Kordobak baloia urrundu egin du, Marquezek lehen ukituan baloia aurreratu du, Jorge Fernandez bera
dago eskuina horretan, aurrean dauka Asier Kordoba, aurrean Jon Rojo iskin egin dio bikain, eskuina zerdiraketa luzegia, Zarraga abantaila guztiarekin. Ongi Amasi zenbakia baloia luzatzen, ez dago aurrelarik bertan, baloia berriz ere Kalahorrarentzat, Kamal eskerre galonetan. Alboan dauka Nacho Kamalekin jokatu du. Luze orain Gazterentzat, Villarrealek utzitako jokalariarentzat. Ongi hartu dio horre orain Jesus Aresok. Eta ateko sakea izango da Bilbao Atletikentzat. 4 minutuko luzapena daukagu Jaun Andreok. 84. minutura arte joango gara. Sillero baloiarekin. Bibianekin jokatu du. Honek eskerrean Jon Rojorekin. Baloia luze Asier Kordobarentzat. Marquez du aurrean. Iskin egin nahi dio, baloia babesten ari zen Asier Kordoba. Alboko sakea izango da Bilbao Atletiken alde, Oian Sanzet baloiarekin jadanik. Taskonekin jokatu du Sanzetek, baloia babestuz Taskon. Alberto baloia kendu dio, falta eskatzen zuen 9 zenbakiak. Ongi orain Daniel Bibian eskerre galorretan. Aurrera egiten ari da Gasteiztarra, jaurtik eta eskuinez, kanpora oso gutxigatik Jaun Andreok. Bikain Daniel Bibian. Baloia berreskuratu egin du. Gasteiztarrak aurrera jo du, birritan pentsatu gabe, lurrera erortzen zen bitartean, jaurtik eta eskuinez, eta oso gutxigatik joan da kanpora hor txirudietan. Bibianen saiakera, bere burua lurrera jausten ari zen bitartean, eskuinez egin du saiakera, zutoinetik oso gertu Gasteiztarraren jaurtiketa. Arriskutsua oso Gasteiztarraren saiakera. Luze orain Kalahorra, Sillerok moztu du baloi hori, Taskon. Aurrean dauk falta egin diote orain aurrelariari, Morgadok eginiko falta. Aresok lasaitasun sartzeko esan dio bere taldekiarei. Asier Kordoba jarriko du jokoan baloi hori. Bilbao Atletikeko hainbat eta hainbat jokalari area barruan. Ea nola moldatzen den ezkerra. Ea Bilbao Atletikek aukera daukan orain honetan. 2 minutu baino ez dira falta partida bukatzeko. Aukera izan dezake orain Bilbao Atletikek. Keinu egin du Asier Kordobak. Luze orain bere baloia. Kontuz. Berotu eginda partida Oian Sanzetek eta Kalahorrako hainbat jokalarik arazoak izan ditzakete. Epaileak lasaitasuna jarri nahi du bertan. Ea zer erabakitzen duen, hortxe daukazue errepikapena. Sanzetek kolpea eman dio Kamali. Morgado bere bila joan da. Ea epaileak zer erabakitzen duen, hortxe Sanzetekin isketan, berriz ere errepikapena. Hortxe ikusten duzue eskerrez jo egin du Kamal. Eta ateko sakea izango da Kalahorraren alde. 40 segundu partida bukatzeko. Zabale jarriko du baloia jokoan, luze atezainak. Sillerok buruz gain hartu dio Natxori. Rojok baloia luzatu du eskerrez. Asier Kordobak Taskonekin jokatu nahi zuen. Baloia luze orain Jasinen bila. Ateko sakea izango da Bilbao Atletiken alde. Partida bertan bukatu daiteke. 10 segundo baino ez dira geratzen 80. minutura heltzeko. Jokin Eskietak luze jokatuko du. Hortxe Eskietaren zakea luze. Kordobaren bila. Ez du baloia luzatu Kordobak. Baloia kanpora Albertok. Nacho buruz jaitzi nahi zuen. Bibiaen borrokan orain zelai erdi horretan. Ongi baloia Sillerori ateraz. Denpora pasada, Jaun Andreok. Epaia honak partidaren
bukaera adierazi du dagoeneko. Lezaman utxean, Bilbao Athleticek utx, Kalahorrak utx, Etxeberriaren mutilek ezin izan dute garaipena eskuratu orain honetan, 4 puntu dituzte. Ea hurrengo jardunaldian nola moldatzen diren. Gure aldetik bukatuko dugu jaun Andreok, mila esker zuen arretagatik. Asteburu ona izan. Ez dauka presarik, eskerrera zabaldu baloia Jon Rojorekin. Rojoren erdiraketa, San Bartolomeren errematea, gora ongi amar jokalariak Kalahorraren zelaian daude, orain eskuinegalean San Bartolome, jaurtiketa gora, zelaian daude, orain eskuinegalean San Bartolome, jaurtiketa gora, Victor Zarraga, hortxe area barruan sartu da erdiraketa, Zabalen ate aurretik, akats larria egin dute Kalahorrakoek, Taskonek jaurtiketa bera joan da, Zabalek urrundu egin du mozioeko jokalariak, erdiraketa, ez da heldu Victor San Bartolome, area barruan Zarraga, iskin egin nahi du eskerrez jaurtiketa, Zabalen eskuetara. Bilbao Athleticen txako baloi hori bilatu nahian, eskieta ziur, kontrasoan Bilbao Athletic eskuinetik, Zarraga, area barrura sartu da jokalaria, eskuinez jaurtiketa, Zabal. Jorge Fernandezek eskerrez baloia loratu, bigarren zutoinera doa, Albertok baloia luzatu, txakon errematerako zain, alare ongi aritu dira Bilbao Athleticeko jokalaria, area barrura sartu da jokalaria, eskuinez jaurtiketa, Zabalek bikain gelditu du baloi hori. Baloia txakorintza nahi zuen, Adrien Goñik jaurti egin du, Silerok berreskuratu du, oso arriskutsua orain baloi. Lehen ukituan itxidio Sanzetek baloia Morziori, San Bartolomeren jaurtiketa, ongi baloia kendu dio Amaika Zenbakiari alare. Baloia berreskuratu dute Bilbao Athleticeko jokalariek Sanzetari hartzean. Jaurtiketa, langa gainetik jaun Andreok. Asela. Jorge Fernández, jaurtiketa saiakera, kanpora jaun Andreok. Ongi orain Daniel Bibian eskerre galorretan. Aurrera egiten ari da Gasteiztarra, jaurtiketa eskuinez, kanpora oso gutxigatik jaun Andreok. Bikain Daniel Bibian. Keinu egin du Asier Kordobak. Luze orain bere baloia, kontuz.